pureka. Ixo! Hoi! Hau palizarra! Haizue! Zue gustatzen altzaizue porru salda? Eta purea? Ikusten, Pepito, gure lagunei beste gauza batzu gustatzen zaizkie. Badakit, espinakak. Oi, bai zera, espinakak. Haizue, espinakak gustatzen altzaizkizue. Bueno, a ver, zer, ez zaizkizue espinaka gustatzen? Ez, Pepito txotxolon. Gure lagunei triki-trakatroneko abentura gustatzen zaizkie, ezta? Ai, gure abentura gustatzen zaizkizue? Ai, eta pailazoak gustatzen zaizkizue? Ai, bueno, beraz, deituko aldiegu txirrimirri eta txiribitoni. Hori da, oso ondo guztion artean, ozenki deituko diegu, Tira, nirekin batera. Txirri! Mirri! Txiribito! Kaixo! Arratsalde Lizarra! Ha! Denok, gidegi! Llama du! Ja, berriro, eta osenago. Llama du! Haixoen, gautxe bat izango izuet, Abartzuzan eta oliten eta fallan, eta senadenen hobeto egiten dute, Azken aukera. Llama du! Orain bai, haupa kuadrilla, gero segoiango dugu, xapata tortilla! Comprame. Ope, gaur denok gozetuta etorri gara, Porru salda eta pure. Porru salda eta pure. Ara, Pepito! Utzi txorakeria bengo, pupurria egiteko ordua iritsi da? Pupurria? Hori ere jaten aldaba. Pepito, mesede! Pupurria gure kantu ederren bilduma eder bat besterik ez da. Esan egia, zue pupurria nahi duzue, bai ala ez? Bai! Orduan, atera denok xapiak, eta astindu airean, martxatu matxan! Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Mi, sol, fa, mi, re, re. Mi, sol, mi, re, mi, fa, mi, re, mi. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, builanka elkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera.
dantzan, alkatea barajan, pilotariak beltzez da sorginak elizan, apaizak eta mojak pozikarri jasotzan, ta monarkikoak, Republika, gora! Ai, mutila, hori dugu kaita. Anurrun etxeko ispola, hola, hola, tximinitik gora, kea dariola, hola, hola, gaintxoan arbola, zela erdian, errika polpola, etxatarian, eta tralala, dena txikia hola. Aristik natorren artista bat naiz ni. Aristik datorren artista bat aizi. Ondo jotzen dut, baita guk ere, biolina nik jotzen dut. Jaun agurgarriak, andere perrestuak, mutikoskor zirikatzaileak, neskatxo doktore eta kaskarinak, amona Ramona, aitona Maradona. Apela, txerrizpio, tomatera. Arira esaniko duk, arira. Arira edo tomatera, ala kuidauz. Hasi behingo zire plastadarekin, bestera ez duk inoiz bukatuko. Plomoa. Ondo, publiko maitea. Ekonomia mundialari buruzko burutapen handi bat egin dut eta ondorioak. Ondorioak katastrofikoak dira. Melontzio! Grafikoa alderantzi jarri duk. Buruz bera. Barkatu. Hori. Oh, Jesus, Maria eta Jose. Ondorioak orain askozaz ere katastrofikoak dira. Argi esango diat, Txiribiton. Defizitaren gehitzeak eta zorpen publikoaren igoerak inflazioa eren estanda provokatuko du. Horren ondorioz, sistema finantzieroak porrot egingo du. Porrot! Eitzekia esan duen txuitonik, bakarrik ulertu zuat, askenitza. Purrut. Argi esango diat, Txiribiton, defizitaren igoerak eta zorpen publikoaren gehitzeak inflazioaren estanda provokatuko du. Eta horren ondorioz, sistema finantzieroak porrot egingo dik. Porrot! Ikusten gauza bera esan dik, purrut. Hori xe, Txiribiton, purrut. Bai, Mirri eta Txiribiton. Krak ekonomikoa jasango dugu, krisi mundiala, hekatombea. Horregatik, gure ekonomia salbatzeko, larrialdiko teorema bat formulatu behar dut.
baina, zertaratik, Mirri! Ba, zapiztialenak nire autonomaz apustu duzue! Bai, jauna, Operaz, txerri, Basak igukik ere badakik ondo teoriak ez duela zertarako balio praktikoak izan behar diegu bizitza. Pragmatismo ere beharrezkoa da. Ze, ideiaren bat aldaukak Mirri? Hain zuzen ere, emaidak poltsikoetan duan guztia. Emaidak. Aizak, Mirri, Kartzak, potolon, nik ere bai. Tira, zo. Opa, jendena. Jendena. Usten, akabo krisia. Niretzat behin nik orain poltsikoak ederki beteta zeuzkeak. Aizak, Mirri, hau ez duk txorakeritan ibiltzeko historia, Zer, Txiribiton? Konponbidea hor dago? Bai, krisialditik aterako gaitun konponbidea? Eta zer da ba hori? Basakiak, zer dagoen hor eskutatuta. Zer? Emilio, el del botín. Zer da? Dirua egiteko makina hazi ideia bikaina, Txiribiton! Dirua barra emango aldigu makina horre. Baina, denontzat? Iaupa, Txiribiton! Iaupa! Ea, Txiribiton, eta nola funtzionatzen dik raste honek? Dirua? Eman? Kopina! Ni hasiko nauki. Orduan, hemen txampon bat sartu beharra xahok. Gero, palankari, eragin, eta gero, txampona jaso. Dozenaka txampon, eundaka txampon. Zoragarri! Kopina Txiribiton, lan merkatuarekin dida batean bukatu dugu. Munduko proletarioak, juerga orokorra! Ea, Mirri. Txampona, otan! Palankari, eragin! Soy polita, Igo. Eta orain, txamponak prest! Txiribiton Pagorio, kaka indiagu, kakitas eta kakotas! Hillo, horrein bazebilek. Berriz probatu, ba? Nik ezin dian, Txiribiton, diru guztiak Mirriri eman zizkibat? Txiribiton, nik ez dia dirurik? Txibizpio, urgentziazko galtzerdia. Tira, mundu osoko krisialdia salbatzeko baldin bada, nik beti eramaten dut, baez paererako, erreserbako txampona. Txampona hemen bota, orain palanka etxi. Nikoa, orain igo, eta orain txamponak barrabona! Mela egin nauzue! Makina ziztrina! Ieta ni ere bai, Mela,
hori gertatzen duk, txampon faltsua erabiltzeagatik. Txoixoa. Txoixoa. Eta orain. Bada espadare. Wow, Ziribito! Wow! Oh! Eia! Oh! Utzi nire bai, Txiribiton! Horixe! Munduko aberatzena gera! Hortzeta! Orain nahi ainadirua izango dugu eta! Horixe! Hori! Dirua! Epa! Dirua! Ederki! Zoragarria, honen ondorioz, ekonomiaren sari Nobela emango zirate! Tira, ere bai. Txiribiton, baina, ja, bokatu izkiago diruak, nola ingo dugu diru gehiago ateratzeko? Noski, mirri, txorixo gehiago sartuko ditugu! Txorixo gehiago. Eta baldaukak txorixo gehiago, Txiribiton? Txorixoak erosi egingo ditiagu eta kitxo! Eta jakin aldaiteke ze dirurekin egosiko ditugun txorixoak, sos guztiak banatu ditugularik. Txiribiton, txapuza! Dirurik gabe giratu gaituk, txoixorik gabe, hau, kalapita! Martxa honetan, dirua biltzeko, striptease egin barko diagu. Zeo beste remediorik, entrenatzen hasteko, basakiak zer egin dezakegun. Abesti egoki bat, gorputza! Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, Neskaka mutilak, Zertan diferente, zertan gara berdinak, neskaka mutilak, zertan diferente. Gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neskak eta mutilak, beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero, guztiak urduri. urduri, gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, eta denak berdin. gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza.
Ze, nola doanik enkargututuko lana? Eskultura ikusgarria egin aldut? Benetan? Ze, gure potxokoak lan bikaina egin aldu, txukuna? Bai, estilosoa, kategoriakoa? Txiribiton, nik ire aldeko apostu sakona egin diat, eta orain, emaitza ikusteko irrikitan nago! Azken ukitua falta zaizkion. Noski, eskultura guztia gertatzen zaizue. Begira, nik hau bukatu bitartean, ni geltokiko lagunak konbokatzera noa. Behar bezalako inaugurazio egingo dugu. Emanegurra artista! Txiribiton, aserpegia, saldu ganora ez bazkaldu. Basak jazia gertatzen zaian. Txirrik agindutako eskultura amaitu egin dut. Eta kakamokordo itzela atera zaik. Seguro. Aiz artista, Txiribiton, y delincuente arriskutsua aiz. Txirri, diru asko pagatu dutrik? Orduan badakik zer egin behar duen, emandako diru guztiak, itzuguli egizkiok, eta akabo arazoa. Emandako diru guztiak gastatu dituk? Litzarrerietan? Ekazakona, babolio. Improvisación. La creme etorri gara inauguraziora. Tira, txalo beroa Txiribiton eskultore handiarentzat. Txiribiton, artiston, Txiribiton, artiston. Motel, Txiribiton, ezabil lotzatu, motel, eta erakutsi munduari nire diruarekin eta ire talentuarekin egindako arte lana.
baina hau maixulana, zoragarria zorionak. Mirriren esentzia erabat plasmatu duk. Adibidez, bere txikitasuna. Eta Mirriren sudur gorri tristea. Iek izkur horteroa! Eta agerian utzi ditu bere belarri itxurzia. Eta bere irribarre faltsua. Eta bere begiokerra! Txiribiton, igual aduk, azkenean, txikia, itxuzia eta kakanarroa. Haize zakarra, Haize zakarra ez, haize bufada. Ez, haize bufada, ez. Hurakana. Amaitu da piporreoa! Ziribito! Ziri galanta, sartu zideue, iru oiak lukume oiei, Jopilas! Guau, aixue, praketan berak kaka inditzen. Ni izango naiz, historiako lehenengo estatua fantasma. Mirri! Txiribiton! Mirri eta txiribiton! Orain ere kakamokordo galanta egin duzue. Txeristo, esaserratu, Gainera, begira, eman didakari muturra, por alusiones, asa besti polita egingo dugun. Kakamokordo aipatu duk, bada? Moste kakamokordo! Kakamokordo, atzo hiltzen Parisen, gizona beratxa zen, Kakamokordo jauna. Zepena ematen zuen, bizi gabe zendu baitzen. Haur txikia zenetik, bizi izan zen lanez, jolasteko astirik ez, dirua irabazi beharrez. Alasko ikasi zuen, kapital eta interes, patrika inoiz utzik ez, baina etzekien barrez. Baina etzekien barrez. Parisen, gizona beratxa zen, Kakamokordo jauna. Zepena ematen zuen, bizi gabe zendu baitzen. Irabazi galdu ez, ta besterik ez, egin zuen ekarpena, zakur gorotzak ondo saltzea. Kromota zelofanez, xaldu zituen errez, orduan konturatu zen. Oh, ma vie c'est de la merde. Oh, ma vie c'est de la merde. Kakamokordo, atzo hiltzen Parisen, gizona beratxa zen,
potxaskaoa eta azido korrosiboa. Dena ondo nahastu eta formula magikoa prest! Zeriotik horrego gutxi. Zientzia gauza serioa da. Oso serioa eta oso aspergarria. Arlote parea, etorri ona. Inoiz ahaztuko ez duzuen lekzio bat emango dizuet. Etorri. Jantzi bata bana. Mirri eta txiribiton. Zientzia oso gauza divertigarria da. Begira. Begira. Aha. Openas! Txirrizio Harry Potter ematen du! Aha! Baina era berean, zientzia oso gauza serioa da. Begira, gizakiok zientziari esker, gaixotasunaren aurkako botikak asmatu ditugu. Bai, eta begira, Pepitxo gizajoa gaixo jarri da, oso gaixo, eta nik zientziari esker bera sendatuko duen botika lortuko dut. Bai, derrepente izan da, bapatean, eta oso gaizki dago, oso gaizki, larri jarri da. Eta zer dauka hartaburu horrek? Hartaburutitis agudoa? Ez, egazti gripea, girri. Txiribiton, egazti zopa ez, egazti gripea. Seguro, katarru arrunt bat besterik ez dela, Zer? Katarru arrunta ez, Katarru kategoriakoa. Lasai, Mirri eta Txiribiton. Botika sendatuko duena oraintxe bertan prestatuko dut. Magnesio zorrotada bat. Geranioa. Geranio muturtxo bat. Orain, potxaskao, 3 goiareka da. Potxaskaoa bat. Eta 3. Eta azkenik, azido korrosiboa. Zorrotada bat. Orain dena ondo nahastu. Eta voila! Egazti gripearen aurkako botika! Tira, Mirri eta Txiribiton, Pepitxo oso gaixo dago. Beraz, orain bere bila joango naiz, azkar, lehen bailen edan behar duelako botika. Bitartean, noski, zuek ondo zaindu botika eta laborategia. Zeribetxez, guk beti bezala zainduko diago, Begidik kendu gabe geratuko dituk hemen, Zuek ere? Eta badakik, Txiribiton eta Biokonetan, izugarri eskrupulosoak garela, Hemengo gauzarik, ukitu ez, Ez eta ez. Ukitu ez. Por supuesto. Abi, segituen etorriko naiz.
Txiribiton! Txiribiton! Jopelas, botika hori Pepitxorentzat duk, eta aiziretzat. Ba, balore, kusten zein duan, botika guztia alperri galdu duk. Nork bota duk, txiribitonek, bai ez? Ik bota duk. Ik eta ik. Berdintxo, eskandalo gutxiago, ba, balore. Oaide, zera, beste botika alpestatu barko diegu, nola, txibiton, gogoratzen aldu formula nola den? Bai? No, zein behar da? Azukreak, oilarekada batzuk, bai. Irin pixka bat, 3 arrautze, eta olioa bota behar da. Bai, hori altzen formula. Okei, makei. Ba, bolio! Opelas, orain ere, neukein beharko diat lan guztia. Opelas, Zebe nola zen hau, kloroformoa! Fenomeno! Kloroformo pixka botako dugu! Erkizea, ba, hola zen, kloroformo pixka bat. Igual du, arroz par bat. Lijiba! Hau zeudatzen, lijiba ere bai, oso zaboiarekin, eta zer gehiago, Naparroako ardonak ez dio inorik kalte egiten. 3 txantxa. Bueno, iguala, litro erdi bat. Guau! Beraz, bai, botezak ere potxaska pixkat, honik hildakoak ere berpiztuko lituzke. Segituan sendatuko aguta. Ator kontuz, Pepillo. Politxori, torri. Ea, Pepillo. Aupa, Maria Jesus! Tira, niri ekarri botika, azkar. Botika. Txiribiton, botika. Nik ekartzeko, Txiribiton. Kapitainan orden, ekartzak, botika. Baina ze gertatzen da hemen, ekarri botika, ar! Botika, Txiribiton, botika, ekartzeko botika, botika! Baina hemen ze... Hemen nire laborategian trasteatzen ibili zarete ez da? Ez. Bai, mirri eta txito. Bai, eta bai. Kuskusero goiti kuadrilla. Aizue, hau dena ukitu aldute bi haue? Bai, ez da? Botikari ez diozu ezer txarrik egin, ez? Ez. Tira, honek ezin duela, lehen hartu behar du, tira. Pepitxo, edan kontuz. Hori da, lasai. Oso ondo, Pepitxo, oso ondo. Honek sendatuko hau. Wow! Hop! Pepitxo, mesedez, behin harina dantzatzen asizkio, fundamentu zein biarrazago, begira. Hau duk estiloa, urrestilakoa. Eta botikari gabe, Eureka eta eureka lortu dut!
Azkenean nire botikak gripea, gazti gripea sendatu dut. Zer moduz, Pepillo, nola sentitzea iz, Pepillo? Primeran, txirri. Sasoi betean. Gazte. Gazte. Lerden. Indartxu. Indartxu. Eta bizipozez, gainezka. Ai, ama, hau kakalarria. Mirri eta txiribiton. Eragin sekundarioak. Nik zuentzat berri garrantzitsu bat daukat. Zuentzat berezia den botika bat asmatu berri dut. Amai, ze botika? Nola izena du? Bai. Makinak iski! Ene, baina zer da? Baina, ze kuxi da, ene, kontuz honekin, Ene, baina, ze kuxi da, zer egin dut hemen? Kakapila? Hau dau, panorama, ene. Hirutu nanta hauekin leku guztietan gaizki bukatzen dugu, Patal, Txirri! Mirri! Txiribiton! Guazen hemendik lehen bailen, bestela lizarratik harrika botako gaituzte. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Beti eskamak kentzen. Beti eskamak kentzen. Beti eskamak kentzen. Beti eskamak kentzen. Zer geragu, arrantzalea geragu. Zer geragu, arrantzalea geragu. Zer geragu, arrantzalea geragu. Zer geragu, arrantzalea geragu. Altza Felipe, trulalai, trulalai.